Gelditu makinak, naiz irratian, Eli Pagorarekin. Nahi izan ezkero, ez dago arretan non galdurik. Kontsumoak ere badu kontzientziatik, kontsumoak ere badu politikotik. Saretuz kontsumo sareko Maitane Zaldibarrekin izan da Maite Bidarte. Kontsumoa eta kontsumismoa, bi hitz iaia igualak badira ere, aldea handia da bien artean. Lehenetik gehiago du, orain ezagutuko dugun ekimenak. Saretuz Donostiako kontsumo eraldatzailearen sareak hain zuzen. Eta gure ondora gerturatu zaigu Maitane Zaldibar. Kaixo? Kaixo. Bueno, esan dugu kontsumoa eta kontsumismoa ez direla igualak, zuek saretu zen kontsumo eraldatzailea bultzatzen duzu, baina zertan datza kontsumo eraldatzaileak? Guretzako kontsumitzea akto politiko bat da. Eta modu kontzientean kontsumitu behar dugu. Modu kontzientean kontsumitzeak suposatzen du pentsatzea kontsumitzen dugun hori nondikan datorren, kontsumitze horrek ze ondorio dituen, osea, egiten ditugun gure ekintza guztietan pentsatzea horrek zer dakarren. Hori da burua erabiltzea, ez, azken batean. Burua beti presente edukitzea. Hori da, bai, pentsatzea, ez? Osea, nik, ez dakit, laranja bat erosten dudanean, laranja hori ekoizteko bide bat egon da, eta ez da berdina Txiletik datorren laranja bat kontsumitzea, edo Valentziatik, ez? Euskal Herrian ez dazkagulako laranjak, eta edo arropa kontsumitzerako orduan, ez? Azkenean, hori ekoiztzerakoan, ze baldintzatan egin den, zeinek, nun, nola, horiek horrek ondorio batzuk dakartza. Bai planetarentzat, bai guretzat, bai gizartearentzat. Eta orduan hori hausnartzea edo zein gauza egin aurretik. Aipatu dituzu ondorioa, baina zeintzu dira ondorio horiek edo bertze modu batera erranda zergatik kontsumitu behar dugu buruarekin? Kontsumitzeko gure ohiturek ondorio asko dakartzatelako mundu mailan eta bertan. Erosteko erabakiak modu erabakigarrian eragiten dutelako planetan, bai gure osasunean, bai hirien metabolismo ekonomikoan, eta baita gizarte eta genero berdintasunean. Kontsumitzaileok erabakitzeko boterea handia dagu, erabakitzen baldin badugu gertuko produktuak erostea, adibidez, horrek kontaminazio askoz gutxiago dakar. Edo hori, bertakoek, edo bidezko merkataritzako produktuak erostea erabakitzen baldin badugu, badakigu ekoizleen bizi baldintzak asko hobeagoak direla. Ez dakit, kontsumo talde baten barruan baldin bagaude, badakigu baserritarrei erosten ari garela produktuak, eta modu suposatzen da jasangarrian eta baldintza duinetan ekoitzitakoak direla, ez? Eta azkenean, uste dugu baita ere oso garrantzitsua dela baldintza duinei garrantzia ematea eta horretan ere fokua jartzea. Eta zuk uste duzu edo saretu zetik pentsatzen duzue kontsumo eraldatzaile edo arduratsu honek mundua alda dezakela? Mundua aldatu baino behar bada bizi dugun krisieko sozial honi aurre egiteko beharrezkoa dela? Bai, gure ustez hoi da oinarria. Kontsumo mota hau planetarekin hobea da eta baita gizarteekin justuagoa, ez? Azkenean guk defendatzen dugun kontsumo mota da pertsonak erdigunean jartzen dituen kontsumo mota bat. Eta orduan horrek eraldatu egiten du eta gure ustez mundua hobeagoa egiten du, edo hori da gure xedea, ez? Gure nahia. Eta horregatikan egiten dugu lan eta benetan sinisten dugu, ez, azkenean. Kontsumismo zoro eta ero honetan noiztik gabiltza? Ez nuke jakingo esaten noiz hasi zen kontsumismo ero hau. Saretuz 2010an hasi zen horren inguruan lanean, ez? Hasiera batean Emaus eta Mugarikaben arteko, Mugarikabe da gobernuz kanpoko erakunde bat, eta Emaus fundazio bat, baina gobernuz kanpoko erakunde baten modukoa izango litzateke. Hori, 2010an hasi zuen bere ibilbidea, orain ez dut gogoratzen noiz sortu zen elkartu bezala, 2015an esango nuke, baina ez nago guztiz seguru, eta
Eta, bueno, ez, hoxe, aurretikan bazegon kontsumismoaren arazoa, baina, bueno, ikusi zen Donostian beharrezkoa zela kontsumo arduratsua sustatzen zuen espazio bat, elkarte bat sortzia. Orduan, hori, ibilbidea 2010an hasi genuen, eta pixkanaka, saretuz elkartea gaur egun dena sortzen junda urteekin. Eta gaur egun zenbat kide zaudete saretu zen? Gaur egun 16 kide gara. Dauzkagu Antigua Otarrak, Fiare, Kalkuta Ondoan, Mugarik Gabe, Emaús, Campo Kreatibo Zero, Gabiltza, bi gauza desberdin ditugu. Batetikan, sarea osatzen duten elkarteak, sarea 16 elkarte desberdinek osatzen dute, eta horiek saretuzkideak dira. Eta saretuzkidea izatea da, más o menos, hilabetian, 15 egunetik behin, oain aldatu dugulako, leheno hilabetian behin elkartzen ginen, eta oain 15 egunetik behin elkartzen gera, bilera bat egiten dugu eta bertan asanbladan erabaki guztiak hartzen ditugu. Gero egunerokoan langileok ere gauzak egiten ditugu eta igual batekotasun bat bai behar da, baina normalian erabaki guztiak asanbladan hartzen ditugu. Ta ne ustez hori da saretuzek dakan puntu fuerte bat, ez? Azkenean 16 elkarteko osatzen dugula eta 16 elkarte hoien iritzia dola sarian barruan, ez? Eta gero baita ere, elkarte horiekin kolaborazioak egiten ditugu, bai? Besteen lana bolondresa da, bi langile gaude, baina besteen lana bolondresa da, eta igual beste elkarte batzutako langileek bere lanaren barruan euki, baina, berez saretuzen egiten duten lana, ez da saretuzek ez dio ordaintzen, eta, ekintza desberdinak egiten ditugunean, kolaborazioak egiten ditugu, saretuzun parte diren elkarte desberdinekin. Eta gero beste alde batetikan dago saretuz mapa deitzen dena. Saretuz mapa barruan daude 93 komertzio eta espazio desberdin. Eta momentu hontan, oain duela gutxi elkarrezketa bat egin diegu komertzio eta espazioei guztiei, eta ikusten ari gara, pixkatze nola sakondu posible dugun beraiekin harremana, ez? Oain arte, urtero juten gera bitan bisita bat egitera komertzio eta espazioetara, baina, aurten erabaki da pixka sakontzea, ez, harreman horretan. Eta ze elkarlan eta sortu posible diren. Beraz, errango dugu alde batetik dagoela saretuko 16 hori da. Kideak, eta gero bertze batetik ere entzuleari argituko diogu saretuzeko webgunean sartu ezkero, Donostiako mapa batek egiten dezula ongi etorria, eta bertan ikusten duzu, Donosti hiriko zein zerbitzu eskaintzen dizun kontsumo arduratsu bat. Hori da, maparen barruan sartu alizateko irizpide batzuk bete behar dira. Bere garaian irizpideen definizio bat egintzen, eta horren arabera erabakitzen dugu komertzio batzuetara gerturatzea edo ez. Eta orduan, mapa horretan daudenek bermatzen dute zenbait irizpide betetze dituztela. Irizpide pila badaude eta gutxienez irizpide bat bete behar dute. Zein da irizpide hori? Irizpidetako bat, dago komerzio justo, bertakoa, trukea, horrela irizpide pila bat ditugu, eta horietako bat bete behar dute. Berdintasuna, ez da, irizpide bezala dago, baina berdintasuna bakarrikan betetzeak ez du, betetzeagatik ez dugu maparen barruan sartzen, bale? Ze azkenean, hori oinarrizkoa. Hori da, oinarrizko gauza bat. Eta orduan, maparen barruan sartzen baldin bazera, zerbitzu mota ezberdinak dituzu. Altzariak, arropa, janaria, kosmetika, eta klikatzen zu, eta orduan azaltzen zaizkizu zerbitzu hori eskaintzen duten denda guztiak. Eta aipatu dituzun saretuzeko 16 kideek, zuen asanbladetan, ez dakit zein da zuen erronkak zeintzu diren, edo zuen helburuak zeintzu dira elkarte bezala? Gizartea
kitzikatzea nolabait, ez? Eta gizartean eraldaketa bat sortzea. Hori gure helburu nagusia. Osea, batetik handaukagu saretuz mapa dena, ez? Dala, herritarrentzako herritarrei aukera ematea, mapa hori kontsultatu eta kontsumo arduratsu bat egiteko aukera, baina baita ere tailerrak eta ekintza desberdinak egiten ditugu gizartean, ez dakit, kontsumo arduratsuaren ideia nolabatxe txertatzeko edo ez dakit nola adierazi posible den, ez? Nahi duguna da hori, gizarteak hausnartzea eta gizartea pixka xirikatzea hausnartzeko kontsumoaren inguruan, ez? Eta nola kontsumitzen dugun, eta horretarako tailerrak egiten ditugu, eta sare sozialetan ere hausnarketarako gakoak publikatzen saiatzen gara, ez? Eta saiatu zaret ere gazteak kitzikatzen, beraie dira hurrengo belaunaldiak, eta kontsumoaren bideak horrela jarraitzen badu, modu esponentzialean, pentsatzen dut beraiek ere jarrera aldatu beharko dutela, edo lortu beharko dugula. Bai, gazteen erronka, ez? Beti dago hor. Justo, oain azaro bukaeran, tailer bat egin genuen gazteekin ikastetxe batean, egin genuen tailer batzuk egin genituen kontsumoaren inguruan matxinekin, ilustratzaile batekin, eta ikastetxe batean egiteko aukera izan genuen, saiatzen gara, eta berez, bada, gure nahietako bat ikastetxeekin lan egin izan dugu, lehengo urtean oaintxa aipatu dudan tailerraz gain, beste tailer bat ere egin genuen horixe ikastolan, hau Mundaizen izan zen, aipatu dudana. Eta saiatzen gara eta gazteak etorkizuna dira, eta esan beharra daukate askotan gazteak ikusten ditugula, ez dakit, ardura gabe bezala, ez? Eta tailerra egin genunean oso emaitza politiak atea ziala, egia da, igual gazte kontzientziatuak zirela, ez? Justo ekonomiako klasean egin genuelako, eta baina hausnarketa oso politak atera zirela tailer horretatik, eta bai uste dutela kontzientzia haundila dagoela gazteengan murrizten, ez? Osea, batez ere, ustez, saretu zen ustez, oso garrantzitsua da murriztean asuntua, ez? Gehiago produzitu ordez, daukagunarekin zer egin posible dugun. Gogoratzen duzu, gazte horietako baten hausnarketa edo ondorioztapena? Batez ere, arroparen inguruan hausnartu egin zuten, eta ondorioak ziren, bigarren eskuko arropa erosi, edo zerbait baldin badaukat ez erosi beste bat, markei garrantzi gutxiago eman, gero baita ere, sare sozialen inguruko hausnarketa potenteak ere atera ziren, horiek tailer guztietan atera ziren, egia esan, baina, hori, mobila pixkat alde batera uztea, hori izan esaten zutena, kontrolatu, beraiek bere burua mobila horrenbesteko adikzioa zeukitzeko, ez? Bai ikusten zuten hori mobilarekiko kriston adikzioa zutela, dano bezala, baina, bai, bixen. Kontsumismoa hitz egiten denean, beti egiten da horrelako irakurketa orokor bat, baino egia da oso kontsumista izateak norberarengan ere eragina handia duela. Ez dakit saretu zetik horre hausnarketaren bat egin duzuen, ez? Erran edut, maila pertsonalean ere ondorioak dituela jarrera honek. Bai, hala da. Ansiedade handia sortzen du, eta, behar faltsuak sortzen ditu. Bai, lehen urtean egin genituen, zerbait kontsumitu aurretik egin beharreko 10 hausnarketa, eta gero baita ere, egin ditugun tailer hoietan 10 deitzen zirenak, ondorio horiek atera dira, eta horretan lanean jarraitu nahi dugu, ez? Azkenean, kontsumismo horrek ansiedade maila handia sortzen dula, eta nolabait exigentzi maila handia aldi berean ere, ez? Eta orduan, horren inguruan jarraitu nahi dugu lanean, uste dugu oso garrantzitsua dela guk gure buruari denbora guztian galdetzea, eta horren beste, ez ditugu bakarrikan produktuak kontsumitzen, ez? Osea,
bueno, bai, azkenean produktuak dira, baina, bueno, osea, sare sozial guztiak ere kontsumismo mota bat dira, eta denbora guztian ari gera irudiak, bueno, eske, azkenean, osea, irudiak, espazioak, denbora guztian, esperientziez bete behar dugu nola batxe, ez? Eta orduan, bueno, erronka handia dugu gizartean erokorrian, da ez dakit saretuzek ez imposible dut. Aipatu duzu zerbait erosi aitzin, 10 galdera egin behar dizkiogula gure buruari. 10 galdera egin eta gero pentsatut oso zaila izango dela zerbait erostea, ez da? Bai, ala ez oinarrizkoa, osea jatekoa beharrezkoa dugun janaria. Galdera horiek zeintzu dira, importanteena lehen da bizikoa. Behar dut, hoi da... Hortik hasten da dena. Bai, eta nire ustez, behar dut zure buruari galdetu ezkero, gauza gehienak etzen dituzkero ziko. Galdetu nahi nizun ere Maitane pandemia honek izan dituen ondorioen inguruan. Hankaz gora jarritu guztia pandemia honek eta oso transversala izan da, ez? Leku askotan izan du eragina modu oso ezberdinean eta konsumitzeko erak ere edo kontsumoan zer eragin izan du pandemia honek? Bi alde desberdin daude. Bai, batetikan pandemiaren hasieran, ez dakit gogoratzen duzuen lehen urteko apirila, urruti geratzen zaigu, bai jendeak bertako kontsumoaren alde egin zuen, ez? Eta, bueno, nik aurten, aurten ez, lehen urtean, komertzioetara bisitak egin ditut, eta bertan bai esaten ziaten, ez? Apirilean, nabaritu zela, jendeak bertakora jotzen zula gehiago, edo normalean hori denda txikietara juten etzen jendea juten hasi zela, gero beste batzuek ere aipatu didate jendeak gehiago konpontzeko joera hartu duela, ez? Diru gutxiago dutelako, edo kontzientzia gehiago hartu dutelako, ez egitela oso ondo zergatik antzen, baina konpontzerako joera hori hartu dela. Baina baita ere aipatzen zidaten, egoera pixkat lasaitu bezain pronto, jendeak berriz jo duela, betikora, eta txikilaiak asu gutxi ten jotela, ez, berriz ere. Hori alde batetik, eta horiek Donostiko komertzioek esan diatena, eta gero beste aldetik daukagu, Amazon eta horrelako plataforma gigante horiek hartu duten garrantzia, eta hartzen ari diren garrantzia, ez, eta nola, geroz eta jende gehiagok jotzen duen horrelakotan erostera, eta horrek dakartzan ondorio guztiak sozialki, planetarekiko, eta bueno, bai, hori da, azkenean, Oiartzunen Amazon biltegi bat erakin nahi dute, eta bueno, horrek zer suposatzen duen, ez, eta geroz eta gehiago jotzen dugulako horrelako espazio handietan erostera. Orduan, pandemiak bi alde horiek ekarri ditu, ez? Batetik, nola baite hasieran txikira jozela eta batzuk eratu direla, ez? Dala dena panorama beltza, ez? Ematen dula dena beltz jarri dudala. Baina, bueno, beste alde batetikan ere, kriston joera dagoela, espazio edo online erosteko, ez? Bukatzeko Maitan eskatu nahi nizun gure entzulearentzat, gelditu makinak saioko entzulearentzat, azken gomendio bat emateko, ez? Gure kontsumo jarrera aldatzeko, zer gomendatuko zenioke? Zerbait erresa, baina era berean daketa ekarriko duena gugan. Batetikan, esango nuke beti lehen aipatu dudan moduan, behar duzun galdetzea zure buruari. Horrekin, arropa nahi bez, daukagun arroparen erdian ikustu dut ez genukela erosiko. Eta gero bertakora jotzea, ez? Eta begiratzea, erosten dugunean, erosten dugunaren etiketa, badakit batzutan oso zaila dela ere, Osea, ibez janarian oso zaila dela, baina, bueno, geroz eta gehiago jartzen da etiketetan, eta begiratzea hori nundikan datorren, eta saiatzea gauzak alik eta gertukoen erosten beti, alden enean. Gomendio hiekin, eratuko gara, Maitane Zaldibar, mila esker gurera gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuen.
gelditu makinak. Zego